hor ikusiko dugu. Bai. Atera du Iruretak. Cuesta. Hori da hori tentsioa dauna Alavesen aurkian. Jokaldi bakoitzarekin sufritzen ari dira, hortzak estututa. Casares. Kanpora bota du, albotik aterako du Eibarrek. Partida bigarren zatiaren hasiera hau 10 minutu dagoeneko oso ondo Manis Mandiolaren taldearentzat, Eta gero egin duen aldaketa ondik eta hobeto, Nahi alebitzen. Ez eta jo aurrelari bazartu eta atzelari bakendu eta ematen du hor goian oin gauzak egingo duela, arazo atzean. Neri erez. Arazo atzean dago, Eta oin interpretatu behar dute ondo partidua bi egaleko jokalaria, bai Lanzarote eta bai Alezziak. Oiek ondo irakurtze bali maute dena, zabali jokatu ezkeo, beti baloia daukanak askatasun osoarekin, egalera irikitzeko aukera izango dut, hortikan gora aukera sortzeko aukera. Casas. Lanzarote kanpora bota du alboko sakea. Asko gelditu da partidua ritmoz, Lehen zatia ritmo handia izan du, baina bigarren zatiak oso makal, oso patxala. Ateko sakea, bi baloi, Iruretak, atezainak bat kanpora bota du hor da, Tome. Pentsakor, buru, makur. Casas. Erdozia. Lago. Eta hor, idea ona, eska jokoan norabide aldatu eta beste galera amatea. Baina hori da, azkenean Eibarrek behar duena. Lortu behar duena da, baloia gelditzea. Baloia gelditu, zelai erdiakin jokatu eta 3-4 pase matea. Eta 3-4 pase matea bali maitu. Hortxe arriskua, Kijeraren pasea ez da iritsiko altuna. Montero atezaina irten da. Gero urduri jarri da. Aurkaria aurrean ikusi duelako. Eta gaizki urrundu du kanpora bota du zenean. Kijerak aterako du alboko sakea. Eta malaugarren jardunaldia hor da Manix Mandiola. Mendizorrotzan utxe eta biari irabazten eta Morcillo lo. Atezainari begira. Tokitan zeon. Eta konturatzerako Lago Junior iritsi eta baloiara eman du aurrelariak. Partidu ona ari da egiten Lago Junior. Zenbalan. Montero. Alex Albistegik buruz. Ibon Gutierrezek gauza bera egin du beste aldera. Txiki Lonbraina eta Alex García. Txiki Lonbraina berriro. Azkenean baloia gora. Lanzarote eta Casas. Lonbraina. Ibarko kapitainak baloia gora. Morcillok ikutu du buruz, zain zegoen Jon Altuna. Esaten dugu azkarra dela eta hortxe atzera egin du baloi hori jasotzeko eta zuloa horre, Joan Antzuk esandakoa. Pasea Lanzarotek, Alex Garziaren jokaldia eta langara Lago Junior barrura. Eibarren 3. zulo ikaragarria zegoen. Eta azkenean Lago Juniorrek sartu du utxe eta 3koa Eibarrentzat. Bigarren zatiko 13. minutuan Eskozia Labrabakoen poza. Ara joan dira gola ospatzera Eibarko jokalariak. Utx eta 3, Lanzarotek emandako pasea kanpoaldearekin ederra izan da. Alex Garziak ere baloia kontrolatu lasaitasun guztiarekin keinu egin atzelari bakarrari, zegoen bakarrari. Errematea langara, aldaratzea gero sorte pikin hori izan du Eibarrek. Sorte pikin. Langara eta aldaratzea iristea. Baina bestela, Joanan Larrañaga bisatzen ari zen, hor zulo ikaragarria zegoela aldaketa horrekin, eta ala zen, Aldaketa oso txarra izan da. Gauza da mezkita kentzea, baina beste gauza bat alde horrela ipintzea. Ez dauka. Casaresek jakin beharko luke hor, beste lan batekin baina agindurik ez dauka. Agindua ez da izan hori. Agindua izan da 3ko defensa batekin jokatzea, besterik ez. Besterik ez, 2 aurrelari pini eta 3ko defensa batekin jokatu. Eta Ibon Gutierrez dauka agindu bat, Esparza eta Salcedoen atzean jokatzea, besterik ez. Besterik ez, iruditzi zaitez dagoela bate ondo. Askoz logikoa da, 3ko defensa batekin jokatu eta 2 txikiak ekarri atzerago pixka bat. Eta gortikan aurrea jokatu. Defensako lana egin dezatela, 5ko defensa bat ipini izango genuke. Baina, egalekoak beti gora begira. Baina lana bete behar. Eta Morcillo nahiko lanekin, markatu, Bai. Morcillo dauka lana, Lago Juniorrekin, bere buruarekin, atezainarekin, da denekin.
Haserre dago Miguel Angel Morzillorekin, azken 5 minutuetan askotan ari zaio, hitza eskaintzen berari, eta ez dakit haserre edo ja maila bat gorago dagoen, etxita erabat. Manis Mandiola, gustora, Eibarko entrenatzailea, utxe eta 3 ari da irabazten bere taldea. Ipuruan lehen itzulian Eibarrek 2-1 irabazi zion Alavesi, azken orduan sartutako gol bati esker, beraz, golaberaxa ere Eibarren alde eta gauzak nola dauden ikusita, kontutan hartzeko kontuak izango dimendik aurrera kolaberaxak eta bar. Utxe eta 3 nagusitzen ari da Eibar Mendizorrotzan. Óscar Martínez, Jito, Salcedo, Lanzarotek berreskuratu du. Eta berriro. Kijera, Alex García, hemen ezkerrean bakarrek erdira pasea, ez da iritsiko Lago Junior. Bi aukera zituen, Igor Kuestak egalera egin duenean, erdian zuloa. Eta bestela, egalean. Baina beto, egalean ipinita pase ona da, eta egalekoak gero antolatuko du jokaldia, ez? Barruko egiten du movimento bat, baina besterik, ez? Eta berdina, lehengo jokaldia, goleko jokaldia. Ondo interpretatu egin behar da pixka jokoa, zabali jokatu. Baloia erazondoko honin zabali jokatu. Eta zabali jokatu eta egon. Eta etorriko da, batera obestera baloia jongo da. Eta hori da, ez? Gero, ez daukanean baloia bitxi, alkarren lombrainen da ingurura jun. Baina gero, beraiek sekulako zuloak uste dituzte, ez dugu esango, bide bat uste dute, sekulako avenida, dago. Bai. Eta bate semafororik gabe, Bai. Eta orain Arriola bera ere zutitu da, Alex Garziari esan dio, nundi jo behar duen aurrera, zuloa nun dagoen, bereik ere konturatuko dira, Alavés erdi hilda dago, azken jokaldi hauetan ikusten ari gara. Ez zin erantzun. Aldaketak benetan hil egin du. Berriro ere, berdina da. Pasak Alex García dagoela, ez dakit, hor dago, baina gehiago gabe. Eta falta gutxi Eibarrek, Ez du behar izan, Alavés gelditzeko. Eta beste datu bat ere badago, behin edo beste aipatu izan dugu Mendizorrotzan, askotan aurrelariak atzekoi begira jartzen direla, defensari laundu gabe, eta golean horixe gertatu da, aurrera begiratu dugu golaren ostean, eta 5 pertsona zeuden aurrekaldean zesuman. Kijera. Casares ekikutu. Azkenean espinek baloi luzea ez dago jozkoz kanpo Lago Junior. Javi Casas baino azkarragoa da. Lortu du baloi hori kontrolatzea Lago Juniorre. Inuka alde bat bestera. Azkenean alboko sake Alavesen alde falta eskatzen zuen. Ez du ikusi Marrazainak. Hauze kaskarratera nahi du, baina ez du aukerarik ikusten. Morillo. Cuesta. Atzetik hasi beharko du. Espartza. Begira nun da bilen, Cuesta. Ritmori gabe eta zer gabe. Berriro Espartza. Barruko mugimendua egin dio Jitok. Alex Albistegik eraman du baloia eta aukera berriro Eibarrentzat. Alex García, erdian 3 jokalari. Albistegi, Altuna eta Lago Junior. Erdiratu egin du, gaizki. Atezainaren eskuetara. Albistegi goraino joan da. Gero azkar atera nahi zuen Monterok, oso gaizki atera du Atezainak. Eta ezin baloi hori jetxi, azkenean lortu du Salcedok. Casaresi eman dio, Txiki Lombrainak kontrolatu du. Oso ondo kokatuta Eibar, arazorik gabe, zelai erdia kontrolpean du. Aukerarik ez dio sortzen Alavesek, ariara ez da inguratzen Alaves. Ez dago, jota dago. 3. gol horrek gainera sekulako mina egin dio. Eta jota da, momentu honetan hilda dago. Egia zen, hilda zegoen bigarrengo zatia hasiera oso lehen komentatu dugu, oso mantxoa izan du. Oso motel, grinarik gabe, azarrerik gabe. Eta Utzetabi barekin, zelairatu behar duzu 60 puntu dituzu. Belarra jatera. Utzetabi galtzen nahi zera etxean, jakinda oso partido garrantzitsua dela. Honi, handiko hemendik buelta da. Nola, gutxien, jokatu ez dugu ingo, baina hemen utziko ditugu denak. Ez. Ateiela 6 puntu batekin, pentsatu, bueno, a ber, gertatzen den, eta eritzait hori ez dela portaera, ez? Jota egongo dira, baita ere, min asko egin dio Eibarrek goloiekin, eta baina sunistu berdezu zuni indarretan, ez? Eta egia zan, ez dituzte sinisten duten. Asmatzea, gauza kondoikia, gero beste gauza da, baina jarrera, hori
eskatu behar den